Aurten, 653 urte bete dira Donteiok Gernika hiribildu modura sortu zuela. Data seinalatu hau gogorarazteko Gernika Sarra Gernika Lumoko Historia taldeak fundazioa gogoratzeko ekitaldia burutu du urtero legez. Eta sorrera gutuna irakurri dute Gernika Sarrako kidek. Aurten, Sixili Gimnastika taldeak jarri dio Donteiori jaietako sapia eskuturrean. Gaurko egunez, orain dela 653 urte, Gernikak jaso eban bere hiri titulua, hiribildu titulua. Honek esan gura da bena da, edo esan gure ebana garai hartan, eta jauntxoen eta lurjabeen agintepetik hiribildu moduan sortzen zala lege barri batzurekin eta askatasun barri batekin. Gainera, Gernika sartzen zen garai hartan ekonomi sistema esango genuke barrienean. Hau da, merkataritza, artisautza, ekonomi sistema. Ekonomi sistema honetan, lurjabeek ez zeukaten aginte nahikorik. Denborarekin saiatuko ziren terreno hau ere kontrolatzen. Garai hartan, hiriak sortzen zirenean dokumentu bat idazten zen. Eta dokumentu horretan jartzen ziren hiri horrek izango zituen askatasunak, izango zituen bentajak edo privilegioak. Eta Gernikari emon jakon hiri gutun horretan esaten ziren gauzatariko batzuk irakurriko ditugu. Nik Bizkaiko Donteio konteak Gernikako hiribildua sortzen dut gaurko egunean Gernikako portua deituriko Lumoko auzoan. Eta Gernikan hasi eta Busturia, Metxinkaz, Gerekiz, Morga, Altzagane, Albiz, Arratzu, Oma eta Arteaga bitarteko lur guztiak emoten deutzuetaz. Eta itxasadarrean gora edo behera dabiltzan itxasotziek gatik, zergarik ordaindu beharrik ez dakizuela izan agintzen dut. Eta itxasoz, zein legorrez eroan edo ekarten dituzuen merkantzien gatik, zergak ordaintzerik libre izten zaituzte. Eta eguazten guztietan merkatua izan dakizuela agintzen dut. Eta Busturitik okaraino, beste inon ez dadila izan saltzerik ez erosterik, ez inolako merkaturik Gernikan izan ezik. Libertade eta eskubide guzti honek zuei Gernikako bizilagunei emoten deutzuedaz.
bai gaurkoei eta bai etorkizunekoei. Eta helegin guztia jarriko dut, inor ausartu ez dadin eurak kalasoten edo gutxiagotzen. Gaurko egunean, 1376ko apirilaren 28an, ni Don Tello Bizkaiko kontea.